Gu hemen ari gara zuzenan gure barrakoitik, oraintxe bertan Lier eta Biok, eta beste 3 pertsona azkago hemen, Marte Lasarte taldeko Borja Anton, Peio Armendariz eta Loren Ekane Bilela bitia. Gabon irukote, bueno, Gabon ez. Gabon gure basura. Ohitura, Gabon esaten dut beti. Gabon. Zer moduz fonda? Ondo, oso ondo. Entzun zaituztugu hemendik, Baina ari ginen esaten hau da, Marte Lasarte, hau da, ez dakize kanta, ari egon gara esazamela jokatzen. Ke guai. Polita, Zelan, ondo. Bai, arraro izen da ze estenatoki itzeleskoa da. Baina guapo onda. Baina ere ikidegula txokotxo bat, laurok egoteko gertugo, eta guai egon da. Eta gero publiko aldetik ere, gerturatutakoak ere guai, gertu ere sentitu ditugu, eta oso polita izan. Sentsazio onak. Aizetxu ebe eukidugu, eta eskertu da. Zala gutxi, ez? Hori izan nuen. Azken aldizen asko mogidu zarie kontzertuekin, Kolonbian egon zineten, Madriden, Bartzelonan, inguruko beste lurralde batzutan bai egon zarie, eta bueno, gaur estenatoki erraldoi baten zuek esan duzuen moduen aurkitu zaie. Ibilbide laburra dekon talde bat zarie berez, Marte Lasarte, eta ziztu bizian doiena, ez? Bueno, ezakit ziztu bizian, baina gustora. Ziztu bizian dinot? Bai, batean gertatu direla gauza, baina egia da, gero ere, nondikan gatozen ere, taulakin ditugu denborakin, bakigu nola egin gauzak, ensaio hor guztiak jain ditugu horretik. Eta, bueno, gero ere, gauza batzuk erreztu dute, ez? Gentozen beste talde batzuetatik, eta, bueno, horrek ere errazten du. Baina, hala ere, egia da zorte izan degula, edo nork ez daka horrelako privilegioa iristeko lekuzatz batzutara, eta gu betetzen egea hoi, así que de lujo. Zamarroen eskalgitan, belako taldetatik zatozte, erritmo bizietan ibili diren eta batzuk gabiltzan taldeak. Hau egiterako garaian, bakit hori ez dela erabakitzen edo ez dela horrela aurretik planteatzen, baina hori errepikatu nahi zenuten traia hori hainbeste demanda sortzen duen proiektu bat sortu, ala pixkanaka sortzen ari da, ze egia gutxienez kanpotik ikusten dugula topera zabiltzatela. Egia batzuta barrutik hori beste modu batera bizi dela, baina bueno, ikusten dugu zuen izena toki guztietan eta pozgarria denean baita ere suposatzen dut nekagarria izan daitekela edo demanda badagoela, ez? Bueno, barrutik azken urte hau bai izan da pixkat mugituago hori, kanpora jungeralako eta horrek beti nekatzen du pixkat gehiago. Eraberan nola esan ez Kolonbiari edo estatutik ibiligan kontzertuta hoiei, ez? Baina, zein zan galdera? Bai, ez, altura berean ez, igual... Bai, ez egu pentsatu hori. Egia da, ofizinatik azkenan bai izan zara plana zan disko aterako dugu eta joko dugu dena. Hori bai izan plana. A lo que surja. Marte Lasarte... Baina egia da, gogoa dakagula usteko pixka bat, kanpora juteko hori, hori lasaitu nahi dugu pixka bat. Marte Lasarte da talde bat, esaten da bena, danai, ez eskorik ez dau. Esan dira ez eskoak ere bai. Esan dira ez eskoak. Pentsa, imaginatu. Hombre, ya adin babe badeko gogo, Osea, ya ikizidu apurbete esaten. Baina plana izan zen hasian, bai, sia todo, eta hola izan. Claro, eta eskarmentua duzuen enean ikasten dara bai ze gauza ez diren egin behar, Claro, suposatzen dut ibilbide horietan. Erori gera ere bai, Bai. Baina Marte Lasarte bezala baita ere, ala aurreko proiektuetan. Ez, Marte Lasarte bezala ere bai. Bueno, beti ikasten da. Bai, beti. Azken urtietan egonda Euskal gizartean eta, bueno, oroar gizartean egonda begirada kritiko bat makrojaialdietan oinarritutako kultura kontsumo eredu horren inguruan, ez? Ez dakit zuek eroso sentitzen zarien hor, imaginatzeot kontra esanak badauko zu esela, nun parte hartzen dozuen edo nun ez, ez dakit pixkat zeintzuk dien baldintza perfektua zuen dako olako toki baten jotzeko edo baiezko esateko edo. Bueno. Seguzu, echar piedras a nuestro propio tejado. Bueno, zuen era ez, baina zigaturen batera bota barra baldin baituzu, Galdera mardula. Nik uste gainera bakoitzak ere bere etika eta kontra esan pertsonalak ere baitula, baina, bueno, nik ere ikusten dut zentzu batean, zaila dela edo borroka egitea horrelako, gauza batzuekin ados ez gaude, eta gainera sinatu egin genuen, ez? Adibidez, nola banatzen diren diru laguntzak eta bar horretan, eta pixka bat hau ere logika horren barruan dago, eta bueno, esan nahi dit, ez? Azken finean, igotzen geanean horrelako lekutara da, ez gustoraen egingo genuken gauza delako, baizik eta honek ere ematen digulako bizibilitate bat, gure musikare iritsiko delako pixka bat aruntzago, eta gure mezua ere bai. Eta logika horretan, ikusten dugu, ez? Eta hau,
debate oso zarra da. Bai. Demeretzigarren mendetikan, ez? Debatitzen da, ea parlamentura bai, ala ez. Eta mundu guztia pasatzen da hortik. Eta esan nahi, bai, horregatik, ez? Eta gainera askotan, guztiekin. erabateko koherentzia hori eskatzen zaie artisti bakarrik, esan nahi dut. Askotan gero kontsumitzaile edo gizabanako bezala, ez dugu ez gure gainean horrelako lupa alodia, eta besteen gainean artista ez direnean edo pertsona fisiko direnean ere ez, orduan hor badago pixkat neurtzeko modu arraro bat. Eske, bebai, nik batzutan pentsetan dut, zuk esan duzun apelloa, kauen holako lekutatik pasa behar dugu bai, talde moduen bizibilea demoten dotzurako eta auta bestia. Gukola ikusita. Bestalde batetik bebai, bardine pastainako igual sare sozialekaz, igual ez tozu gure bertan sartu, baina gaur egun holan funtzionaten deu eta espazio zor barruen, eske emoten deu zarala existitzen. Guapoena izango zan, nitzako, honek eusek ez existitzea, osea, makro jaialdeek ez existitzea, sare sozialak ez existitzea, osea, hori ez izatea beharrezkoa talde batentzako existitzeko. Bai, bere bidea egin izeteko. Claro. Ez izatea herramienta fundamentalak, zuk aipatu duzu zen horrek, ez makro jaialdiak. Eta pixka bat gehitzeko ere, osea da, ez egite hauko, ez? Betik egiten diren eta espazio autogestionatutik egiten diren proiektu horietara, hoiei ez egite hauko eta bakarrik ez jutea, ez? Fama emango izan horri edo makro egitura eta filosofiara bakarrik. Bai. Bueno, galdetu nahi zuen ere bai, kide aldaketa pila bat izaten dituzue oro, argia, Peio eta Borja beti dela hor, baina batzutan Lore ordez ikusi dugu Suako Janire, lehengoan Dana ikusi nuen, ala, esan, zarete superversatiak hor, eta zentzu musikalean bada zerbait horrela, nahiko ikusgarria. Gaur behal ez da. Eta ezkerra gonda behan partez. Ez ez zebela. Bana hierra jarri gu, ezkerra jarri gu. Gandian da bale soinetez. Esan edut, horrek erakusten duzuen aldetik segulako eskarmentua eta gaitasuna, baina suposatzen dut kuadratzeko ez dela gauza ideala. Edo akaso bai, esaten zuen divertigarria dela. Balako bat zaila da. Aunque nahiko ondo darogu, Bai, egia esan, azkenean Lore eta Alexek bere beste proiektuekin kontzertu asko dituzte ere bai, hori hasieratik genekin, hoiekin, karta horiekin jolasten dugu, baina orain arte egia esan zorta hondien kidegula ordezkoekin, zen oso horreixa jarri digute, kontzertuak aurrera jundira, eta hori, bajoan normalan Janire egoten da, baina beste Donor etorri denean ere bai ondo egin du, baterian Álvaro egon da normalean, baina beste bat egon denean ere bai oso ondo egin du, orduan. Egia da zorta aukidegula ere bai zentzu hortan, zaila da kuadratzea, baina gero errex jarri digute. Bai, eske musikari asko da Euskal Herrian eta ganera oso jatorrak danak. Bai, hori egia da. Lehenengo diskuak kaleratu zinuen, gero eta zinuen single bat errepide, eta gero azkena kristalesko eguna, horrek entzun doguz, eta zein da Marte Lasarten urrengo pausua? Orain diskoa prestatzen nahi geha, amaitzen edo azken bozetoi azken zertzeladak ematen, baina grabatzeko laizter, uztaila amaieran grabatuko dugu. Eta ideia da, urte amaierarako zer ateatzea, aurrerapen batekin aurretik, eta hori da dena. Orain dik ez dakigu ondo nola, baina hori da plana. Bigarren album bat etorriko da hemendikan gutxira eta jazta. Ez dakigun noiz exactamente, baina bai. Bada zerbait, hori jakitea, bada zerbait, gaur egun badau tendentzia hori gauzak pildoratxoak eta datzeko, abestiak solte edo EP bat, bi abestikin. Baina gu zartxoagoak jarrun itxibarritugu etapak. Aterako dute disko bat, baina ez dakigu noiz, baina disko bat hori da, eta hori da garrantzitsuena. Itxaroten ere bai jakin behar dugu. Lore, zu belakon zabiltzere bai, egia da BBK Lifen 3 aldiz jo duzuelako erraz banago. Oin lau. Lau, karo. Barte lasartea. Bale, belako ez dela esaten nun, baina bai. Nik. Zuk, agian euskal musikari, gehien joduen euskal musikaria zara. Eske zea maiz dator gero, eta beraiek zuekin batera empatatuak daude gehien jodueten euskal taldeak direlako. Nigaz empatata dau nire nebea. Bale. Baina ez belako eta lukiekaz. Baina talde moduen, ez dakit nor. Zuek eta zea maiz, nik daki dela. Bai, gure estadistikei begira, bai. Ostras, fight. Kobratzen dut gainera, 2006an izan zen uste, telebista batzuekin atera zinetela, nahiko epikoa izan zen hori. Hori guapo gonzan, bai. 14an ego zineten ere bai. Nik uste, 3 ikusi dituala, begira, esango izut gehiago. Belakorekin diskoa iragarri duzue, disko horrekin bira potolo bat ere bai, eta bira atzeratu duzu orain, azken argitalpenan esan zenuten bezala. Garrantzitsua da, suposatzen dut, baita ere, espazio hori hartzean norberarentzat, ez? Zakitunako irabakia izan den zuentzat, ze
hainbeste fetxekin, bueno, dena hori mugitzea, ze puntutan zaitu orain bertan? Bitu, zelan esan derien oin Pillok eta Borjak disko bat datorrela martela sardena, bai, ez dakigula, no? Ez que akauen data jartzea be bai, batzutan kagada bat, oza, ez kagada bat, inot norberantzako, ze presiño bateko zu, eta atara gendun gira osoa bat, disko barrie atara, oza, noiz kaleratuko zan, esan gendun data hori, gehi gira guztie, eta oin atzeratu behar izan dugu dana. Ez dozkulako kuadre bondo, zera estudioko datak eta gure hau dugu dana denporiaz Bueno, ganera ni, ja esan alda, ez que ordu nau eta orduen atzeratu behar izan dugu. Zorionak. Bai, ondino gitxi, Auduntxo. Ja, herrien mundu guztitaki, así que venga. Bazen bombazo gota iguztu nuen. Bai, eta orduen, klaro, planak aldatu behar dire batzutan. Baina ez da izen aurdu naholako, gure dugulako denporia gazein ondo indana, eta ez zatike oin grabeu ez da izer gero beste bat diskoan ondo horretan sartu, horretan zentrau, eta gero apurke danain belakon bebai behar izango dute ordezkoren bat. Badeko bat, ez dut esango oin, non horbadoa kontzertu batera, pa que lo goce. Kontzertu danak ezin izango dut, ezin, baina, bueno, adibidez, Janire zua dana eta estan cogidas, ja. Martela sartea aztea. Claro. Oin beharko dute zuki hau, eta, bueno. Jakin mina daukat, galdutu behar izun, bakizu orduan jo daiteken edo ze puntutatik aurrera. Bat ez ere ze gaina zu, xuko lazea, orduan, ez baina, esan dut, oso erantzun honak esan. Esan dut, batez ere orduan aldiaren azken fase horietan, basua jotzen duzuzuk. Ez dakit, vibrazio horiek, subgarrabeak eta umea pixat erotzen dutena, ez dakit, Ez que baki zer, egonaz, horreaz apurbet zoro, segonaz arduratuteia, karo, iminten bazu Googleen, karo, Google da txarna. Esaten dutzu, más de 80 decibelios, esto ya haces más de 80 decibelios. Hori irratirako oso ondo dago. Bai, parkatu. Zubumetro batekin horrela, dana neurtzen. Eta, karo, esaten dutzu, exponerse a más de 80 decibelios muy prolongadamente, no sé qué, txarra dela, pero pa cualquier persona, no? Zure belarrentzako. Eta antzak grabeak, atrabesaten dire dana errezaue aguduak baino. Baina, ginekologa bateri galdetu notzon, gero beste bateri lagun bet matrona da, beste mediku batzuri galdetu dutzo, sekure neuen, zebakotzak oso bat esan aldotzu. Eta esan doztie, super protegidute dauela, bestute horre barruen, eta ez tegoela entzuten ezer. Osea, eso de que hablale... Bestela mandolina joa azkenengo ailetutan listo. Tipiko aiterita esaten zie, einber bat triperi, solan gero zure abotza esetuko deu guzurre da. Ez tegoela entzuten esebez. Amana bai barruko vibrazio gaitik, eta listo. Ordenen hau superposik, jo aldot tranquilo. Basu linea jakingo ditu agian, umeak jaiotzerakoan, Igual bai. Hor musika horretatu ere. Nik uste dut arazo bakarra dela, ordunaldin amaieran ja tripeodeko zula terrible eta bajueko gatzeko gatzirik. Albo batean jarri beharko zu horrela. Ja banabila purbet alboz, baina jente ondino ez da enterako. Bueno, kuriositatea, jakimina pizten zaiturekin. Aizu, ez egingo duzu orain, kontzertu bat ikusi nahi duzue, kamerinoa norbait ikusi nahi duzu ere bai, badu fantasia puntu bat horrek, agian ez, baina... Fantasia Robbie Williams derrepente kamerinotik guztea. Ikusi duzue? Ez, bost kamerino azkala, kilikik esan dugu edo, 3 kamerino azkala. Bai, guztillo bateko. Ja, bueno, ez duzu inor ikusi oraindik. Ez, momentuz. Bueno, lamodakoa zauden baino lehenago probatzen, baina bestela ez. La moda oso ondo, maite ditugu oso jatorri dira, baina ez da Robbie Williams. Ez, bakarrikoiek zaudela. Bueno, eta asmoarik duzue kontzertu nemate ikusteko? Bai, egon gara ditxuten, ez dotez ezagutzen, ez que justo pilo bat... Westside, Cowboys. Bai, uste dut ja badabizela joten. Bai. Ez dugu ezagutzen, baina ikustiaren apurbe gero Alabama 6 ikusi gure dut. Eta, bueno, Robbie Williams. Pastan dena da, ia guantetan dugun, eta... Westside Cowboy da zazpirak eta hogeian. Pentsatu zeirek eta hogei, super ondo. Bagira, mendik atera eta... Demola zabizu. Bale, ederto bat. Hemendeko gudana txuleta osua, ordute danekin, eta... Eta zuek aldo zuek ikusi zeu zer, edo hemen egongo zari. 8 aurrera izan marko. Bale. Baina, bueno, hemen ari garantzuten basu bat edo zerbait atzetik, baina hemen sartzen da, gustatzen zaigu zuzeneko seinale hori sartzea, baina, bueno, utziko zaitu zegoen martela sarte, eskerrik asko nire goteagatik. Esarka handi bat eta disfrutatu. Ia esker. Zure musika